Kaixo, udal eta foru hauteskundeek titular asko utzi dituzte. Nafarroako aldaketaren indarrek horma topatu dute. Ahal duguk gainbera handia izan du eta ondorioz ezinezkoa da gehiengoak osatzeko formula errepikatzea. Nafarroako legebiltzarra da lehen kaltetua. Navarra Suma nagusitu da bozetan. Ark eta PSN-ek ordezkaritza irabazi dute, ahal duguren eta ezkerraren kalterako. Geroa Baik eta EH Bilduk ordezkaritzari eutsi diote, baina ez da nahikoa. Aldaketarako indarrek Iruñeko alkatetza ere galdu dute. Asironen taldeak bi zinegotzi gehiago lortu dituen arren, ezkerra ahal dugu eta Arantzadi zinegotzirik gabe gelditu dira. Eta Geroa Baiko botoekin bakarrik ezin dute gehiangoa osatu. Navarra Suma nagusitu da hautetxontzietan. Elkarlan berrien garaia da beraz, eta Geroa Baik enbidoa bota dio dagoeneko PSN-eri. Uxue Barkos, Maria Txibite babesteko presta agertu da, ark gainerako tokietan gehiengo progresistak egituratzeko asmoari heltzen badio. Araban ikusmin handia zegoen Gasteizen. Gorka Urtaranen eta Miren Larreonen artean lehia astua egotea espero zen, baina ez hala gertatu. EAJ nagusitu da eta PSE EH Bilduren aurretik gelditu da. EAJ nagusitu da batzar nagusietan ere, eta espero zen bezala, PPek gainbera izan du lurralde osoan. Laudion, EAJ-ak alkatetzak endu dio EH Bilduri. Bizkaian, espero zena gertatu da gutxi gora bera. Batzar nagusietan erraz gailendu da EAJ, 25 eserleku ditu eta gehiengo osoa. Unai Rementeria izango da aldo nagusia. Bilboko udalean ere handitu egin dute ordezkariko purua jeltzalek, baina ez dute gehiengo osorik lortu. Gainera, jeltzaleek alkatetzak endu diote EH Bilduri Bermeon. PSEek ezkerraldean eman nahi zuen kolpea eta alegin berezia egin du horretarako, baina ez du esperotako fruiturik eskuratu. Esate baterako ez dute Barakaldoko alkatetza lortu. Gipuzkoan gehiengo erosoa izango dute batzar nagusietan EAJ-ak eta PSEek. Markel Olanoren taldeak irabazi ditu bozak, baina PSEren beharra izango du gehiengo bat osatzeko. Donostiako udalean ere formula berbera baliatu dezake Eneko Goiak gehiengo osoa eskuratzeko. Herriei dagokionez, berriz, jeltzaleen esku zeuden hainbat udal bereganatu ditu EH Bilduk. Zumaia, Bergara, Zestoa, Bilabona eta Irura esate baterako. EH Bilduk eutxe egin dio Errenteriari, baina ahalduguren babesa beharko du gehiengoa eskuratzeko. Modu horretan, Ordiziakoa ere eskuratu dezake. Europako legebiltzarrerako hauteskundeak ere izan dira. Zalantza zen Izaskun Bilbao jeltzaleak legebiltzarkide postua eskuratuko zuen eta lortu du. EH Bilduko Fernando Barrenak ere eskuratu du aulkia eta beste sei euskal ordezkari ere izango diran. PSEko hiru, PPko bi eta Ciudadanoseko bat. Akordioen jokoa hasiko da orain eta berriak haien berri ematen jarraituko du egunez egun.